Preben naiz. Logistika enpresa batean egiten dut lan eta duela hilabete batzuk hasi nintzen sumatzen zerbait ez zioala ondo. Azken aldian kosta egiten zitzaidan lanean kontzentratzea, baldarrago sentitzen nintzen, erreflexu geldoekin, baita suminkorrago ere. Lo egiten nuen bai, baina gaizki, behin baino gehiagotan esnatzen nintzen, kosta egiten zitzaidan lokartzea, eta goizetan batere atsedenik hartu ez banu bezala zen. Hasieran ez nion garrantzirik eman, estresa edo bolada txar bat zela uste nuen, baina akatsak egiten hasi nintzen, despiste txikiak izaten, eta hori nire lanean arriskutsua izan daiteke. Lana ikustera joan nintzen. Prebentzio zerbitzuko nire medikua. Gertatzen zitzaidana kontatu nion, eta berehala galdetu zidan nire lo errutinez. Nire atsedena eten zezaten, adinekoak edo adin txikikoa nire kargu banituen, eta nire lana nolakoa zen. Gaizki lo egitea bakarrik nekatuta egotea ez dela azaldu zidan. Kontzentrazioa murrizten du, aldarteari eragiten dio, errendimendua gutxitzen du, eta lan istripuak izateko arriskua handitzen du. Ondo lo egitea behar biologikoa da, ez luxua. Ametsa, atsedena bakarrik ez dela, ere esan zidan. Denbora horretan, korputza eta garuna berriztatu egiten dira, defentsak indartu, metabolismoa erregulatu, hormonak orekatu eta oroimena sendotu. Ondo lo egitea funtseskoa da, ondo funtzionatzeko. Langileen 6% loaren alterazio bat duela kontatu zidan. Ohikoenak insomnioa eta loaren apnea dira, baina badira beste batzuk ere, hala nola narkolepsia, hanka urdurien sindromea eta parasomniak. Etengabe ondo lo ez egiteak uste duguna baino askoz gehiago eragiten du. Aldartea okertzen du, errendimendua gutxitzen du, lan istripuak izateko arriskua areagotzen du eta ondorio larriak izan ditzaketen nekea, logura eta arreta lapsusak eragiten ditu. Nozitzeko arrisku handiagoarekin ere lotzen da. Gaixotasun metabolikoak, intsulinarekiko erresistentzia eta obesitate zentrala, adibidez, patologia kardiobaskularrak, hipertentsioa eta bihotzeko patologiak, eta osasun mentaleko trastornoak, antsietatea eta depresioa, lanak eragina izan zezaketeen hainbat lan faktore antzematen lagundu zidan. Etengabeko zarata, lankarga, deskonexio digitalik eza, etenaldirik eza, edo luzaroko estresa. Eta laneko giro txarrak, segurtasun faltak edo enplegu faltak ere galaraz dezakete atsedenon bat. Min fisikoak ere balio du, gauean okerragotzen diren kontrakturak, lumbalgiak edo tendinitisa. Txandakako lanak, gorputzaren erritmo naturalak alda ditzakela azaldu zidan. Batez ere, ordutegiak ez badaude doituta eta lan oso errepikakor eta emozionalki zorrotzek nekea sortu eta loan eragin dezaketela. Txandaka lan egiten zuen lagun bati buruz hitz egin zidan, eta lan arazoak ere bazituen, ez zuelako lortzen lo indar berritzaile bat izatea. Beren enpresan ordutegiak berrantolatu zituzten, atsedenaldiak agindu eta loaren higieneari buruzko prestakuntza eskaini zuten. Horrek bere atsedena eta lan errendimendua hobetu zituen, behin eta berriz, esan dit dena ez dagoela nire esku. Enpresek ere neurri garrantzitsuak hartu behar dituzte. Deskonexio digitaleko politikak, ordutegiaren malgutasuna edo familia eta lana uztartzeko politikak. Zaratak murriztea, atsedenerako espazio egokiak eskaintzea edo lan karga doitzea. Prebentzio zerbitzuek funtsesko zeregina dute loaren arazoak detektatzeko eta hobekuntzak proposatzeko. Baina funtziona ezan, funtseskoa da prebentzioak, giza baliabideek, lan osasunak eta langileek elkarrekin lan egitea. Lanarekin ere, aldaketa pertsonalez ari gara, ariketa pixka bat egin, afari arina egin, lo egin aurretik pantaila saiestu, logelako giroa zaindu eta ordu berean oheratu. Oinarrizkoa dirudi, baina askotan ahaztu egiten zaigu eta gorputzak nabaritu egiten du. Denborarekin neurriak ezarri ziren enpresan eta nik nire ohiturak hobetu nituen, baita nire atsedena ere. Orain hobeto errenditzen dut eta zentratuago sentitzen naiz. Ondo lo egitea eta lan egitea elkarren eskutik doaz. Horregatik, amets osasungarria sustatzea inplikatutako eragile guztien ardura da. Laneko eta nire bizitza pertsonaleko osasuna, segurtasuna eta ongizatea hobetzen ditu.